ikastolan arte oinez antolatzen nahi diren. Arte oinez zer da hori? Nafarro oinezak antolatzen duen arte erakusketa da. Euskal Herriko artista desberdinek parte hartzen dute. Margolariek, eskultoreak, argazkilariek... Bai, lanatalo bat ere egiten dute, arrazo importante omen da. Kolore, kolore, baduzu guzia. Zertako ite dute artea oinez? Gauza desberdinak lortzeko. Alde batetik jendeek kalitatezko kulturrekintzak eskaintzeko. Zertik euskaratek astela euskal artearekin lotzeko. Baita gure sormena sustatzen hantzeko ere. Ta doike ikastola indeko dirue biltzeko. Nire parte hartzen du? Aurten bazango artista batzuek karita hartuko dute, baina horiekin batean Euskal Herriko beste artista batzuk ere izan dute. Eta badakizu, urtero artista bat hemen zute. Kolore, kolore, eta guztu guzia. Aurten hori zuten, kontatu. Aurten, Jose Maria Pezetxea izan dehonen. Nik badakit daude. Jose Mari erratikoa da. Zubietea etxean sortu zen aspaldi. 1927. Ikiteik pintetzen hasi zen. Arrasona zen, eta bere guzti pintetzen gastu du. Gaur egun ere, bere erratiko etxean pintetzen segitzen du. Noliten artean, Gero, bi erakusketan antolatzen diren. Bi lekuten bat Irun eta Bertzio Nafarroa antolatzen denean. Iruñen non? Aurten Iruneko zizadirakoaren aretuko ganbara bizi. Baztanen? Erazandako kulturetxean, Arizko denean. Etzanik maitatzen dut amaia. Nezitzen dira erakusketa? Iruñeko erakusketain inaugurazioa apirilaren 10an izan den, eta maiatzaren 3 arte ikusgai egon den. Mazago ondotik izan den. Maiatzaren 6tik 21 bitarte goinde erekien. Ba!